Bueno, kaixo da hori eta ongi etorri Antonimos Anonimosera. Ah, Antonimos? Perkansetxo horren ostian ba, bilereak jarraituko. Eta, bueno, dakitzuen gura, hemen junta garen danok, Antonimia trastornoa pairaketan du. Eta honek esan gura dau, ba, gizartiek egin dagoenan kontrafateko joeria dakula. Bueno, hau esan da lehenengo gombidatu egin fango gara, kontuan euki anonimutasunia mantel tiketia gura dola eta ez da gula bero horpeixi irakuziko. Aurrera. Kaixo, ni Dafu naiz, sot oinati gobernuz kanpoko erakundian parte naiz, eta nire arazoa da imigrantiari janaixa eta erropia kendu egitxatela. Sot oinati! Zotzo inati izan da! Bueno, Dafu, eskerrik asko zure hitzen gatik eta oin urrengo kasuak egin gara. Adibidez, zu, zein zara eta zein jasura antonimia? Bueno, beretan honekin ator. Ni Xanti naiz eta Ernaiko naiz. Eta nire kasikoa? Bale, baina horretaz gain zein jasura kasua. Ba... Ezan gauza zikinak! Kapitalismoa! Bale, tinkua. Oizu. Hola, ni Julen naiz. Hola, Julen. Ba, nire arazoa oso estrobertigoa naizela. Eta askotan esate hosteila, haber sartuta nahi. Bale. A ber, denpor askotxo gabeiz, baina aurrera jarraituko. Zure kasuan, zer? Bueno, ba... Ni Julian naiz, eta... Runnera naiz. Ondorixoz, ba, korrik egin obsesioa dakot. Itxoin! Oin esatu dela zu, nire kristo nantzakotzu. Ez zara banez, sinonimo izango.